Oso ondo, ze lehenengotan bakizu, bilura probatuko ingen duen, ze urtea oso negargarria da, hainbeste langabezia, hainbeste zer da, pentsetan genduen, baina hasi gara, da oin atzenien, bada barrakasta bat, geube zertute gauz. Zaleike, ibezko parera aliauko gaiela, osak, posik. Betiko moruen, guk ez dugu eukitzen arazorik, ino juten garienien eskatzen jaeterako dela, da zo eukitzen dugu, zu harrera bat oso guezako da, onki garze da, laguntzen dozku pilo bat. Badakizu betiko hemen leleku edanak esaten dabe, kotxi, kotxi badeko bakarrik, baina hori da esaten dana, sari benetako honen eta ikuero esaten dana. Gero dauz beste sari asko dauz, zeka oine, hemen horrek robotak eta oine erabiltzen da, etxietako garbiketak egiteko, eta gero honek audiovisualak eta honek, ordenadore, telebistak, honek da nodiez atzenengo modeluek aurrerapen guztizekin, da alegintzen gara behintzet hori mototza hori lehentasune izen dizela atzenengo nobedadiek, ze bestela segertatzen da, hartzen duzu ordenadore bat eta aurrengo urtia sarra izeten da, eta horre etxip, alegintzen gara, da dauz gero bideokamarak, berrogeta hamalau esari dauz, danetatik. Behar izanak hori nabari da, urtengo urtie oso negargarri izen da, bakizu zeinbat langabezi, zeinbat paro, zeinbat ere, zeinbat eta gero zeinbat etorkin, eta guri hau azkenien eukin duguz hilarak, jentie eskatzen da, laguntza eskatzen. Izen da apur bat urte gogorra. Baina, nik uste dut antolatu dugule ondo, batez be, gehien be, apur bat potentzia dugu, apur bat janari laguntza ez, Durangon ez dugu jantoki sozialik eta zerik da. Orduen, jente asko dau, hilen azken heltzen ez danak, eta horreri hilero terdi behin, moten dozu janari poltza oso ondo hornitute eta kompletu eta hori zentaba laguntza hon bat ez. Eta horrek urten zer enbiar zen dugu, beste urtetan hori konpontzen izen dugu, elkarten izen dugu nien banko alimento esaten dana, da Europa erkideko zerak laguntzak etorten dienak urtien laubiderrero, izaten diez 16 tonelada inguru janari, eta gero eroskiteak hartzen dugu astero eta dana. Baina horrez gain, urten behar dute hon gara, hilero erosi, enbiar ziten dugu, janari erosi, 2.000 euro inguru hilero erosi enbiar ziten dugu hori zertzeko. Baina pentsan dugu laguntza merezi da ben badala eta horre alegintzen gara. Eta hilero guk laguntzen dugu alde batetik janariek esaten dena 400 bat familia laguntzen gauz, 400 da 50 familia. Eta bardine zerak janari erropa bai. Bentsete zerbizio hori egiten da bastante, da jente asko dau, da ume asko. Da bakizu honek etorkinek eurepe, iguele ume pilo bat, da dodotizek eta zerak umiendako esniek, eta horre gauzok, da horre danok erosi bezeten dagoz. Baina, uste dugu laguntza hon badala.